Hurrengo mugimendu zerrenda zaintzaileen ingurugiroa egiteko prestatuta dago. Helburua artikulazioen mugimendu zuzena betetzea da. Mugimenduak modu arduratsuan egin behar dira, pazientea erakusten duen erresistentzia indartu gabe. Oso astiro beteko dira beti errepikapen gutxirekin, eta beti minik egin gabe. Mugimenduak erraz eta eroso egingo dira, zaintzailea eta pazientea batera eseritak, egunero 2 aldiz. Sarritan indargabe dagoen besoaren sorbalda beruntz dago, beraz ez dugu inoiz trakziorik egingo ez da mugimenduak egitera indartu. Sorbalda mugitzerakoan esku bat gainean ipini eta bestea ukondo eta besaurre azpian. Mugimendu lasaiak egingo ditugu, aurrera eta atzera, eta barrura eta kanpora, 60 graduko zabalera pasatu gabe. Gure eskuak pazientearen ukondoaren azpian eta eskuaren azpialdean jarriko ditugu. Ukondoa tolestuko eta zabalduko dugu, astiro eta lasai. Eskumuturraren mugimendu egingo dugu, barrura eta kanpora. Baita ere, tolestu eta makurtu egingo dugu. Azkeneko hau zailagoa izango da, beraz ez dugu mugimenduak indartuko. Eskua zabalduta dagoenean, hotz lodia makurtu eta tolestuko dugu, esku azpirantz, eta bere hasierako egoeran utziko dugu behin eta berriro. Ondoren beste lau atxamarrekin mugimendu berbera egingo dugu guztiekin batera, esku azpira lehenengo eta ondoren bere posiziora berriro. Gerrialdea mugitzeko gora eta behera egingo ditugu mugimenduak, geroago hurbildu eta urrundu, belaunaldetik hasita pazientea eserita dagoenean. Eserita dagoenean belauna tolestu eta luzatuko dugu. Mugimenduak astiro egingo ditugu. Pazientea atzekaldean bermatu daiteke eta ipurdialdea aurrera bota, horrela giharren tentsioa saihestuko dugu. Oinak eskaintzen duten arazoirik nagusiena puntetan geratzea da. Arazo hau saihesteko esku batekin altxatuko dugu oinaren punta, beste eskuarekin zoruan taloia mantenduz. Behatzak ere tolestuko ditugu, eta esku batekin guztiak batera luzatuko ditugu, astiro eta minik egin gabe. Pazientea zorionduko dugu ariketak ondo egiteagatik.